Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak proposatzen du edo egiten du deia orokorrerako deialdia testu inguru konkretu baten. Testu inguru horrek bi ezaugarri nagusi ditu, alde batetik sistema kapitalista sakontzen ari dela prekarizazio prozesu baten, eta bestetik Euskal Herrian pizten ari zirela borroka ezberdinak, alde batetik pues, pentsionisten borrokak, mugimendu feministak egin dituen mobilizazio masiboak, baina baita ere lantokietan borroka sindikalaren indartze bat edo bestelako mobilizazioak, eta gainera mobilizazio horien arteko keinuak. Orduan, ikusten dena kartatik da, pues, testu inguru honetan baldintzak zeudela borroka guzti horiek elkarlotzen hasteko elementu komun horietan, ez dela bakoitzak badu bere aldarrikapen bat eta aldarrikapen horren baitan izango du garapen bat hemendik aurrera ere, baina denek planteatzen dutena da behar dela norabide aldaketa bat, behar dela beste sistema bat eta beste sistema bat eraikitzeko lehenengo urratsa dela norabide aldaketa bat eman behar dela. Lehenik eta behin gaur egungo egoera sozioekonomikoan gure bizitza lan eta bizi baldintzak prekarizatzen ari dira. Nez eta behin eta berriz esan egoera hobera doala eta krisia bukatu da dagoela, datu guztiek adierazten dute nola pobrezia, langabezi tasa eta desberdintasunak handitzen ari. Eta era berean gazteok oraindik ere bortitzago sufritzen dugu esandako datu hauek. Honekin greba orokorrenetan egoera oso propos bat ikusten dugu eragile eta sektore desberdinekin lan egiteko eta prekaritatea era kolektibo batean aurre egiteko. Grebaren deialdia egin zenean, mugimendu feministak autua egin zuen grebara batzeko eta martxoaren 8tik zetorren, martxoaren 8an pasan urtean erakutsi genuen, geneukala greba egiteko potentzialitatea mugimendu feminista bezala, eta mugimendu feministak egin diola ere bai ekarpen bat grebaren ulerkerari eta lanaren ulerkerari, eta guzti hori ere batu behar zitzaio da greba orokorrea. Orduan, bueno, Bilbon egin zen mugimendu feministaren asamblada eta bertan egon ginen, uste genuelako egin behar genituela gure ekarpen propioak ere bai gazte bezala eta gazte mugimenduaren eskutik datozen aldarrikapenekin. Eta gero egin genuen beste asamblada propio bat, bizi ditugun zapalkuntzak gazte izatea, emakume izatea, ematen digulako, guzti horrek ematen digulako grebara batzeko leku espezifiko bat, eta bueno, guzti horrekin erabaki genuen grebara batzea. Guk ikusi dugu genitula hainbat arrazoi batzeko urtarrilako 30-ko greba orokorrera, batez ere ikusi dugulako krisian aitzakin bueno, jarri dela martxan zenbait politika eta hezkuntza eremunere mandirela zenbait eraso, bai murrizketak, LOMCE eta bar. Eta horrez gain bertzetik ere ikusi dugulako batez ere lanbide heziketan gertatzen dena dela gure ikasketa prozesua osatzeko erabili beharko lirateken praktika horiek erabiltzen direla enpresariek dekinak ateitzeko. Greba orokorra bai baliatu nahi izan dugu aitzaki bezala analisi bat konpartitzeko dela. Bueno, gazteok pairatzen dugun prekarizazio prozesua da langileen eta herri sektoren prekarizazio prozesuan giltzarri bat. Gure bueno, gazteon soldata 21% jaitsi da aberatzen diru sarrerak 110 igo diren bitartean. Etxe bizitza eskura ezina da guretzat eta horrekin batera ukatzen dizkigu beste hainbat eskubide sozial, ezik eta prozesuen merkantilizazioak ere gure pentsakeran daukan eragina, azken finean dela elkarren arteko lehia, enbede begiratu, ez? Pues prekarizazio prozesua inposatzen digutenei. Bueno, hor ikusten genuen bazegoela analisi komun baterako aukera eta beraz bakoitzak gure borroka eta zarago, geneukala zerbait komuna. Eta orduan, ditugu pare bat saio, behintzat aldarrikapen nahiko orokor batzu zehazteko orain, baina, bueno, tresna bat izateko, bai maila nazionalean harreman batzuk eraikitzen hasteko, baina baitaren maila lokalean bereziki, elkarrekin lanean
aritzeko eta guk jokatzen dugu abia puntu bezala. Eta bueno, positiboki baloratzen dugu bereziki herrietan egiten ari den lana horren ondorioz gazteak greba komiteetara batzeko eta inkluso gazte greba komite propioak sortzekoa, ez? Eta orduan, pues gazteak ere borroka ziklo honen protagonista bihurtzearena, ez? Ulertzen dugu hezkuntza dela sistema birproduzitzeko tresna bat, orduan sisteman ematen badire zapalkuntzak hezkuntzan ere emango dire. Atetzen zarenin hezkuntza ere mutik eta lanin hasi hartzarenin, duzu parez pare prekarietate hutsa, eta orduan aurre egin behar diozu prekarietate, sistema honek eskaintzen digun prekarietate horregi, orduan bai badu lotura zuzena hezkuntzakin horretzen. Esan bezala, bat egiten dugu gazte eta ikasleok ateratako landikapen taularekin, baina horretaz aparte, konkretuki EGP-atik, LH-etan bai euskaraz ikasteko eskubidea eta lan praktika duinak duinen aldeko dinamika sortuko ditugu, eta bestetik bai ETT-en aurkako dinamikak eta esan bezala baita ere prekarizazio formula berrien aurkako dinamikak. Beste eragile batzuekin batera elkarlana sustatzen ari gara, eta uste dugu antolakuntza eta saretzeak ezinbestekoa izango dela aurrera egiteko. Orokorrin eskatzen duguna da Euskal Herrian ikasi nahi dugula, eta horretarako nahi dugula hezkuntza eredu propio bat, publikoa izango dena, feminista izango dena, eta ez dituna gaur egungo sistemak eskaintzen dizkigun balore horiek eskaintzeko. Horregatik deitzen ditugu Euskal Herriko ikasle guztiak urtarriaren 30-ko greban parte hartzera, eta lan pentsio eta bizi baldintza duinen alde borrokatzera.